Ongietorriak, ideien ganbelako bigarren denboraldi honetara, berriz ere saiatuko gara martxa hartzen eta saiatuko gara berriz ere gai eta gonbidatu interesgarriak bertaratzen. Gaur gurekin daukagu Oier Etxebarria. Oier, ongietorri. Eskerrik asko, egunon. Horixako ganbara goxo honetara. Bueno, beti aurreneko galdera pixka berotzeko antzeko izate dugu, eta da bakoitzak bere burua aurkeztea, eta bueno, zuk gu baino beto ingo zulakoa, hoxe lehenengo eskaera. Bale, neu Oier Etxebarria Gutierrez naz, atxabaltarra, ikasketaz ingenerua, eta esperientziaz da pasioz energia kontuetan murgilduta. Batez behazken aldixan energia komunidade kontuetan, eta labur-laburrian, hori, 3 seme-alaba naike bebanaz, eta Goienerreko langilea. Bueno, berotzeko beste galdera bat, bada pixkat hemengo ohitura ja sortu dana, normalen ez dugu ez galderarik, ez inungo zeik errazten. Eta gustatzen zait jakitea bakoitzak ze espektatiba inditun. Egia denboraldi bat grabatuta aurretik, baina espektatiban ze hori pixkat erresten da nola dizoteko, baina bai jakin nahiko nuke pixkat ze espektatibakin etorri zean edo... Apur bat sarrera hori prestatzeko buelta batzuk emondutzat, baina gero improvisatzaile ontzat hartzen dut nire burua, orduan zeure galderei bote prontuan erantzuteko prest etorri naz, inungo espektatiba berezi barik, eta gozatzeko asmoz. Bueno, importantea, gaintzatik, helburua ondo kitzea. Bueno, igual hasikoa galdera orokor batzutatik. Asko hitz egiten da energia buru jabetzaz, baina askotan nahasten dira horre gauza asko bide hortan, bizka jakin nahi nuke zer dan Oierrentzat energia buru jabetza. Energia buru jabetza utopia bada, gaur egun oso urruti daukun zerbait dalako, baina bide bat markatzen dozkun zerbait dala uste dut. Eta energia buru jabetza zizteiten dugunean, beti da sorkuntza, baina kontu honek behar da, buru jabetzan pauso asko inleizkela, asko gutxio kontsumitzen. Orduan buru jabetza da gutxio kontsumitu eta bertan sortzian arteko ekilibrizio bat topatzeko bidea erakutsiko dagoen zerbait. Eta, aipatu duzu Goienerreko langilea ere bazeala, nola kokatzen duzu bide hortan Goienerren papera? Goiener, oindala 13 urte sortu zen, eredu eraldatzeko asmoa eukien pertsona talde batek sortu duen. Eta pertsona talde hortan ni ez ninguen, baina sortu bezain pronto, urte bete baino lehenago ezagutu nituen da engantxau ninduen, herritarren parte hartzia, buru jabetza, jabetza partekatua, berriztagarrixa, printzipio eta ideia ni lerrokatzen ninduen gauza asko proposatzen zituen zerbait izan, eta jarraitzen dago izaten, eta aukera eukin hauenean, edo aukera eman sostienean Goienerren lan egiteko, esan hauen, hau da nire aukera, bizitzaz aldatzeko, ze 24 urte inditxut Mondragoneko kooperatiba baten, Kopresin, eta horrek markau nau, modu baten, baina Goienerren lan egiteko aukera, niretzat bizitza eta lana eta pasioa lerrokatzeko aukera parega bat izan da, orduan paregabe izan da, baietza eman utzan. Zein lehen patu duzu ez, energia buru jabetzako utopia hori edo, ze irakurketa egiten zu gaur egungo Euskal Herriko goeraren inguruan zentzu hortan? Argazki orokor bat. Nik esango nuke oso enfokatu dauela argindarrera. Eta argindarra gu kontsumitzen duen energiaren 25% bestik ez da. Orduan, apur bat, fokua zabaldu biharra dau, energia buru jabetzan argindarra bakarrik ez kontuan izateko. Gauza asko elektrifikagoen behar dira, eta horrek argindar gehiago behar izatera erungo gaitu, eta horrek bertan sorkuntza gehiago inbiar izatera bultzatuko gaitu, baina berriztagarrixekin
beharrak eta baliabideak ustartzi ez ziten hain samurra, eta bueno, gauza desente inbierra dau, Euskal Herrian buru jabetzan pausuak emateko. Baina batez be, akaso desazkundia hitza hitzari indarra eman barik, baina desente gutxio kontsumitu behar dugula, kontuan izan da, apur bat, bidiak itxan joan barra. Aipatu duzu hitz klabe bat, desazkundeak, aipatu duzu ez, desazkundeak gabe, baina nik uste desazkundearen ideia bai dagoela horrez, nik uste hori ondo esan dezula, baina desazkundeak badauka beste konotazio bat, ez? Eta askotan zaila da horri buelta ematea, ez? Bai, momentuz, desazkundia ez dau zerbait, inbiarreko zerbait moruan, baizik eta, bueno, gertatuko dan zerbait moruan. Ez goiaz desazkundian bila, baizik eta, bueno, albada saiestuko dugu eta post-azkundia zitze egingo dugu, eta desazkundia momentuz ez dau politikuen berbetan, baina gaur eguneko kontsumuei berriztagarriekin erantzuteik ez dau. Horre ez dau. Hainbeste ezin da elektrifikau, hainbeste argindar bezingo litzake sortu, eta argindarra elektrifikatzen ez da nahi zelan erantzun, hor meloi oso handi badau, eta desazkundia hitza apurka-apurka erakargarri egin behar dugu. Etorkizun erakargarri bat sortu behar dugu, desazkundia gertatuko dala, eta gertatu behar dala, eta gertatzea nahi dugula irudikatuaz. Eta hor dau momentuz zailtasuna. Inork ez dau desazkundia bultzatu nahi. Inork ez dau gutxio kontsumitu behar dugula onartu nahi. Eta hori gertatu ingo da. Bai. Asko hitz egiten da energia berriztagarritaz, transizio guzti horretaz, baina igual gutxi hitz egiten da bertako energia sortzeaz, bertan energia sortzeaz, zirkuito motz horietaz. Pixkat hori filosofia bat, ez? Askotan badirudi berriztagarria baldin bada ja denak balio du, eta igual pixkat ereduaren inguruan, baina ikonuko izu zure iritzia jakin. Bai, azkenean, berriztagarriekin erantzun behar dotzau gure behar energetikuei. Eta berriztagarri hori gertuko izatea nahi du. Egiten dugun edozer gauzak eragine dauka. Ezer ezitxeak eragine dauka. Berriztagarriek ezartziek eragine dauka. Baina zemanta berriztagarri gutxio behar izan, orduan da eragin gutxio edukiko da. Orduan hor dator desazkundien, ezta? Eta aldi berian, berriztagarrien proiektuak bertakuak izan lehizke, plaka fotovoltaikoak eremu antropizatuetan edo ez antropizatuetan efintzia, ez antropizatu horrek zemotatako lurzorua dian izugarrezko garrantzixe dauko. Goienerren uste dugu landa nekazal edo abeltzantza eremuetan plaka jartzia azken aukera izan beharko litzakela. Hori bintzat neko onartute daukou. Horregatik beste landa eremu edo beste lur eremu batzutan plaka jarti izango litzake teilatuetan jarri osteko hurrengo aukera. Zaraborta gixetan edo pantano handi baten. Badauz aukerak plakak jartzeko ez hain eragina hundixiokiko daudenak. Edo zer gauz egiten duela eragine dauko. Plaka horrek be, ekarri bideen unbaitxetik, ez da genungo zenbait eixalekin, horrek be eragine dauko. Erroten asuntuen, momentuz, tamalez guntzat guk ezagutzen dugun esperientziatik, errota txikinek, miniolikak, ez dauko ibilbidea hundirik momentuz, jarri da bienek ez dabe esperientzia oso onak izan, behintzat hemen inguruan ezagutzen dutenak, ez dabe funtzionatu, orduan errota hundixetara goia. Ez da errota hundixek, nun jarri. Nun jarri, eragina onartzeko moruko izateko. Hori balantzen gabiz, ikusten gabiz, badauen proiekturen bat benetan onargarri izango dan, eta ez bakarrik nun jarriko da, baizik eta nork jarriko dauen, zeinen parte hartzekin jarriko dauen, zeinen onurarako jarriko dauen, hor badauz beste baldintza batzuk, beste parametro batzuk kontuan eduki behar direnak. Orduan, argindarra sortzeko plaka fotovoltaikoak eta errotak
ikusten ditugu. Badau biomasa asko daukou, eta biomasakin gero eta gehiago berokuntza sistemak elikatzen jongo dira. Berokuntza sistema danak elektrifikatzia be, ez dakit posible izango da. Orduan, daukogun biomasakin, berokuntza sistemei jaten emuten, nik uste jaten emutia posible izango dela, iruditzen jat. Eta hor bueltan, hidraulikan dauenatik aparte gauza askoz gehiago iti zaila izango da, dauzen hidroelektrikak kentzeko, presaketak kentzeko eta ibilbide bat azitxe da belako orduan, hidroelektrikan dauenai jarraipena eman bai, gauza txikiren batzuk, nize dakite, herrixetara heltzen dien, edateko uran presinuak aprobetxauaz, edo dagoneko alturatik hartzen dan eta berau ekartzen dan eta erabiltzen ez dan ur, tubo baten barrutik edo kanal baten barrutik datorren ur horren energian aprobetxamentu bat, badau hor ibilbide bat, baina potentzialdetik nik esango nuke ibilbide oso ondixez elitzakela hango. Mini asko edo mikro asko bai, baina hidroelektrika ondixen ibilbidea Euskadin nik esango nuke bukatute dauela. Orduen, plaka fotovoltaikuak, errotak, biomasa, eta hidroelektrika ibilbide apur bat gehiago eman. Hortik aurrera, murrizketa, desazkunde, kontsumo arrazionalizau, olako kontuetan, badau, ibilbide iteik, hortik aurrera Euskadin baliabide zela da, berriztagarri gehiago, bai, geotermiak eta aerotermia badia, lurrari eta hiriari energia kentzeko eta baliatzeko bidiak, baina hori elektrifikazioko parte bada, ez? Eta murrizketan, gero eta gehiago kontuan aurki beharko geuken gauza bada, gauza asko elektrifikatziak kontsumo murrizketa handi bat ekarri lehikela. Kotxe batek adibidez, gasolinaz edo dieselaz mugitzen den kotxe batek, elektrifikazio bidez, elektrikoki beharko leuken energia, baino askoz gehiago behar dau. Berez, garraioa elektrifikatziak kontsumo murrizketa bat ekartzen dau, desazkunde barik. Baina, nik ustot bakoitzak kotxe elektriko bat eukitzeko, edo etxe bakoitzean kotxe elektriko bat, edo bi, edo hiru, eukitze hori buruen daukonak, nik ustot askoz efizientiagoa izango litzakela adibidez, garraio publikoa asko sustatzia, eta beste mota batutako garraioak, patinetiak, bizikletak, elektrikoak edo ez, oinez, zerbitzuak asko hurbiltzia norbere beharrak asetzeko urrutira joan behar izan barik. Hor badauz, desazkunde deitulek ison, edo arrazionalizazio, edo bide oso oparo bat izan lehike, desazkunde barik kontsumua asko murrizteko. Aipatu duzu ez, proiektuak askotan proiektuen behatan konturatzen gara, baina bai importantea dela komunitatearekiko lotura hori ez, edo baldintza horiek sortzea, edo nahi beti gustatzen zait esatea ez, proiektu baten berri bati egin behar zaien lehenengo galdera dela, zein dan proiektu horren onuraduna ez, eta bueno, uste aipatu dezula, eta bai, nahiko nuke hori pixka bat garatzea ez, uste horrek daukan garrantzia ez. Bai, trantsizio legiak ipini dauen berritasun bat izan da, proiektua handixen jabetza eskaini behar dela, okerrez baldin banau, ni bintzat horra interpretatu dut, eskaini behar jakola, bertako eragile herritarrei instituzioei gutxienez 100%. Baina da eskaini, eta 100% bakarrik. Bada aurrera pauso txukun bat, on bat, baina 100% bakarrik eskainita legia betetzen dau. Eta 100% bakarrik eskainita ingurukuei boteren ez dabe hori gobernatuko. 100% jabe izango dira, eta ja. Orduan, hor jabetza nik ustot, hortik aratago joan behar dela, instituzioen eta bertako eragileen da herritarren parte hartzie olako proiektu handixetan, eta olako proiektu handixek dirutza bat behar daue, gaur eguneko errota handi horreitako batek 5 milioi euro balixo dau, eta 5 megabatioko errota batek 5 milioi euro balixo dau, eta ez die jartzen errotak banaka, jartzen die, 5naka, 7naka, 10naka, dirutza badabortarteko, herritarrek bakarrik horri erantzutie, ez da izangoain samurra, horre enpresa bihar die, horre instituzioa bihar die, horrei 150 gutxienez,
jasotzeko edo 1,11 gutxienez eurena izateko eta eurek gobernatu ahal izateko, gero sortzen den energia hori horren onuradunak izateko, sortzen den energia horren jabe izateko, gero onuradunak, onuradunepe onurak jaso deixin, ezta? Orduan, hor badau oligopolioko eta kapitalismoko boteriek momentuz soltatu ez dauen, baina lortu behar dugu holako proiektu handixetan parte hartzia herritarrena, eragileena, enpresena, bertakuena, izatea askoz gehiago, horrek ekarriko dauelako onarpen bat errexau, ez enpresa handi batek nire diotelako eta niretzat, ez dakit nungo menditan, ez dakit nungo baiaratan, 10 errota jartziak eta hango jendiak, eta niretzat zer? Ez. Horrek, orduan, parte hartzia sustatzen baldin bada eta aukeratzen den tokixak, ingurumen eragin txiki, nahikoa txikixa, eragin ekiko dau. Baina, niz edakit, azken aldixan, zaizurixak eta ugatzak die apur bate klabia, ez? Ugatzak edo zaizurixe baldin bada, 10 kilometro bueltan, ezin da errotek ifini. Ogintzat, Nikola interpretatu dut azkenengo emaitzetan. Edo zaguxarrak, edo korredore badalako, edo, orduan, olako baldintzak gainditzen dauen, eta zaizurik ez da, ugatzik ez da, korredori ez da, ingurumen inpaktua nahikoa txikina danean, bertako herritarrei eta eragilei eta eskainizkero behitu, gauza guzti honek betetzen ditu, inpaktu bizuala eukiko dau, bai, 200 metroko errota dira, orduan horrek erain eukiko dau, baina aukera hongo balitz, olako toki bat topau, eta bertako eragileekin bertakoentzat izango dan proiektu bat garatzeko, hor nik uste dut goien egongo litzakela eragile moruan oso interesaute parte hartzen. Bai, pixkat horri zehatzeko, ez? Badaukagu eredu bat ja badago, ez? Energia komunidadena, pixkat eskala txikiagoan, eta pixkat, bada erronka bat hori indartzea, eta pixkat irikitzea, beste aipatu duzun proiektu handiagoetara, ez? Baina, igual, energia komunidaden inguruan, bai nahiko nuke, pixkat ikustea, gaur egun nola ikuste duzu, energia komunidade, aipatu duzu, zure lanaren zate handi bat intzat energia komunidadekin dela, eta, pixkat ikuspegi orokor hori, oso ezberdina alako ere, lurraldetik lurraldera, eta, pixkat orokorki, ze irakurketa egiten duzu. Bai, energia komunidadeak eraldaketako tresna badia. Goiener sortu zen bezala, eraldatzeko tresna bat bezala pentsau zen, eta energia komunidadeape, trantsizio energetikoan edo trantsizioko sozialian edo gizartia eraldatzeko tresna badia. Honi gu bintzat holan ikusten ditugu. Eta herritarrak energia komunidade bat sortzeko motibo haute dozenean, asko motibatzen dituen zerbait izaten da hori, onura sozialeko eta eragile moruen tresna bezala ikusten daue eta tresna bezala erabiliko daue apurka-apurka energia komunidade horrek euren lurraldia eraldatzeko. Euskal Herrixan mota desberdinetako energia komunidade desente dauz, enpresek eta instituzioek eta herritarrek apur bat bultzatu dituenak, baina apurka-apurka nik sinisten dut behintzat herritarrek eta bertako eragileek ingo dituela danek eurenak, apurka-apurka. Batzuk ondio, enpresa hundixen eraginpian, enpresa hundixen boterepian sortu dira eta bizi dira, baina energia komunitateak izango badia, herritarren eskutan egon beharko die. Orduan, Euskal Herrixen gu lagundu, bide lagundu ditugun energia komunitateek, bai 35 edo die, lehenena Orexan sortu zen, gero Hernanin, da gero horren atzetik beste herri mordo baten, batez be Gipuzkoan, Bizkaian eta Nafarroan. Bai, ibilbide hasi berritxe da, 2022an sortu zen lehena, eta hortik etorri di beste danak. Herri bakoitzean bate egongo da lehenago berandu hau, eta euren arteko elkarrekintzak badabitz sortzen, eta euren arteko saretziek badabitz gertatzen,
baina ondio gehienak dauz euren instalazio fotovoltaiko autokontsumo partekatuko lehen hori martxan jartzen da. Lehena jarri daudenak, benga, bigarrena, edo autopartekatua, edo karga punturen bat, edo, bueno, olako gauzatxuetan eta dabiz. Baina purka-purka aktibidade gero eta gehiago eukitzen dauen einien, gero eta baliabide gehiago eukiko daue, eta baliabide gehiago eukita, gauza gehiago inal izango ditue. Eta proiektu handixetara begixak zabalduko ditue. Badauz energia komunitatea proiektu handixetarako interesabe badaukienak. Bertako enpresa handiren batekin, edo euren herrixen proiektu handi bat sortu dalako, eta proiektu handi horren bueltan eurek eragile bat izan nahi dauilako. Orduan, oso energia komunitatea gutxi dauz, langileek daukienak, baina lanerako prest dauen herritar asko dauz energia komunitatea askotan. Eta lanerako prest da motibeuta eta gogotxu dauen jendiak eraldatzaile da. Eta gauzak eraldatzen joango dira purka-purka. Eta nolabait, aipatu duzu ez, gaur egungo egoera, hori da ez, nolabait oso hastapenetan, orokorra, behintzat, lehenbiziko instalazioak, aipatu duzu ez, baina nola irudikatu ez, osea, oraindik ere zenbat bide dagoen egiteko ez, bai enpresekin, bai merkataritzarekin, bai proiektu handiekin, osea, nik uste, askotan hori kostatzen zaigula ez, igual oso urruti dago, baina potentzial hori ikustaraztea importante da. Bai, azkenien lehenengo galderakarriko berriro, burujabetza da utopia markatzen dauena energia komunitatean, ezta? Eta burujabetza hortara bidian, energia komunitateak ze bide horri egin leike horruntz heltzeko. Eta hasi gara, geixen, danak espadie, argindar apur bat bertan sortzen, bertan kontsumitzeko. Bai, baina hori da, argindarra da, 20-25, eta autokontsumitzen duzunean, autokontsumitzen zure energiaren, zure argindar kontsumoaren 30 artista bat baldin bazara. Osea, gabitz pondikan berbaiten gauza gutxiaz. Baina, parte hartze zabalaz. Autokontsumo partekatu bat ipintzen duzunean, da potentzia, 100 kilo bateko baldin bada, ehun etxe bizitza, 150 etxe bizitzak parte hartzen dago, eta hori ja movimentu txua da, danok elkarrekin izaera komunitario duen, izaera kolektibo edukon proiektuak egiten dira. Eta jendie konturatzen da, ostra, honek balixo dau, gutxi badabe balixo dau. Eta gainera, kontzientzia pizten dozun einean, autokontsumo bat partekatu baten parte hartzen dozulako, zeure energia kontsumitzeko moduaz be, kontziente izaten zara. Eta kontziente izate hortan da gauzak beste modu baten kontsumitzen dozunean, kontsumoa murriztu egiten dozu. Eta fakturak murriztu egiten die. Ez plaka jarri dozulako, baizik eta plaka jarri aurretipe, esperientziaz dakigu, plaka jarteko prozesua asko luzatzen danean eta kontzientzia piztuta daukon jendia dauenean, 130, 150 kontsumo murrizketak egin leike plaka jarri aurretik. Eta hori, ez da erresa ulertzen, zeratzen duzu, baina nik zela kontsumiru gutxi hau, behitu, lavadora bete, gauza asko inleizkenak kontsumoa murrizteko, bizitza kalitatea galdu barik. Orduan, kontzientzia eta sensibilizazioak asko laguntzen da. Energia komunitateek hor piztu egiten dago, txispa bat, eta txispa horrek sortzen dau korronte bat edo olatu bat jendie batzen dagoena eta piztu egiten dagoena. Badago asoziazio bat, ez, askotan esplizituki esaten ez bada ere, jendeak hori ulertzen du. Eta da, energia komunitatea da niretzako aurrezpen bat, ez? Eta horrera bakarrik mugatzen den gauza bat, eta badago, perfil bat edo jende bat, horregatik gerturatzen dela, ez? Eta hori, bada zama bat edo pedagogia hortan salto egin beharreko zea bat, ez? Nola bihurtu dezakegu perfil hori, ez? Perfil kontzientziatu eta zea batean, ez? Hori izango litzake igual komunitatean helburua, ez? Osea, oso ohikoa dalako perfil hori. Bai, nik sinisten dut pertsonengan. Dano gara pertsonak eta dano daukou bihotz bat. Orduan, pertsona mobitzen dituena kapitalismoa eta interes ekonomikoa eta aurrezpena eta baldin bada, baina pertsona horrekin berbain da, pertsona horrei beste gauza batzuk erakutzita, pertsona horri kontzientzia piztuta, nik uste dut, danok pertsona izan garen inean, badaukugula gaitasuna, pasatzeko beste ikuspegi bat izatera. Eta aurrezpena bakarrik eta mentalidade kapitalista bakarrik ez izatera mobitzen gaituena. Ze
berez pertsonekin zerikusi, pertsonen izaeran, pertsonen emozioetan kapitalismoak ez dauko engantxau gaitu olatu hortan sartu garelako, baina nik uste dut pertsonok kapitalismoak ez gaitxula asetzen berez. Asetzen gaitxula uste dugu, baina ez. Orduan, aurrezpenetara eta burbiltzen dienak ongitorri xaman behar jakie, dudabarik, baina erakutsi behar jakie, beste modu batzuk badauzela eta energia komunidadiek izaera komunitarixu daukiela. Energia berriztagarrien komunidadiek, energia komunidadietan, alor zaila ez da energia, alor zaila da komunitarixua. Eta jendiak, bata bestian onerako eta danon onerako gauzak iten diela sinistia eta ikustia eta bultzatzia bere biziko importantie da energia komunidadietan. Eta nik hortan sinisten dut pertsonengan eta sinisten dut izaera komunitarixua dukon egitasmoetan. Nik beti erabiltzen dut hitzalditan eta esaldi bat ez, eta orain dela 10 urte esan baligute gure kotxetako gasolina gure etxean sortzea geneukala, ez genuela sinistuko, eta nolabait energia komunidadekin antzeko zerbait gertatu dela, ez? Eta nolabait aukera leiho hori edo aukera hori aprobetxatzea tokatzen zaigula, ez? Bai, energia komunidadiek hasi berri xedie, ondio herri desentetan ez dago energia komunidadeik, ondio energia komunidade sortuta dauzen lekuetan astapenetan dauz, gora bera hundixek dauz, teiatu bat opau dago eta derrepentien teiatu hortan ezin da egin espero zauiena. Bueno, baina apurka, intensidade gehixaukin da gutxiaukin badabitz energia komunidadiek gauzak iten, eta ausartuko die gauza gehixau itera. Eta hortan, bide lagun izen gurau, energia komunidadiek nahi dauien einien, goienerren jakintza eta goienerren esperientzia baliatzia daukie. Eta bai, burujabetza buruan, eta energia fosilak zenbat eta gutxi hau, hobeto. Energia komunitatean ere badago eredu amalgama bat, esan dezagun. Ez da erresa igual diferentziak eta erabat markatzea, baina bai nahiko nuke hor pixkat zure posizioa edo zure iritzia jakitea ereduen inguruan ere. Jakin da denen helburua, nahiko antzeko izan daitekela, baina. Bai, paperan gainean eta estatutuetan eta danak oso gauza antzerako marketan ditue. Desberdintasunak egon leizke hasierako energia komunitatea sustatzen dagoen hori nor dan eta ze interesekin iten dagoen, ezta? Baina dana dauz herritarren atzetik, dana dauz herritarrak euren energia komunitate hortara batzeko interes horrekin. Nafarroan eta Gipuzkoako herri txikitxetan eta autokontsumo fotovoltaikuek energia komunitate deitu dituen modu berezi baten, sustatzaile batzuk egon dielako apur bat oso interesauta, batzera autokontsumoko teilatu publikoetan egin eta autokontsumitzaileek topau eta energia komunitate deitu eta elkarte formal olako, baina energia komunitateak deitu lehikixo, energia komunitate horrein zuzendaritza energia komunitate horrein boteria, berez, herritarrek hartu lehikielako. Eta naiz eta atzian, eta interes pribau eta merkantilista eta kapitalista badauko norbait egon dan sustatzerako momentuan, behin sortu dianian, herritarrek aukera daukie hori euren eiteko. Eta aurretik hartu dien erabaki batzuk kontra, pausuak eiteko, euren eiteko energia komunitate horrek. Eta bide hori apurka egiten joango da. Edo hori, edo sustatzaile pribau handi hori desagertzen danean, energia komunitate hori desagertu ingo da. Ze espaldin badauz herritarrik energia komunitate horren boteria hartzen dauena eta administratzen dauena, kudeatzen dauena espaldin badau, energia komunitate horrek baikiko da autokontsumo partekatu bat, banaketa koefiziente batzukin, eta banaketa koefiziente horrek persekula sekuloren geratuko die, eta ez da hor ibilbide handirik egongo. Baina, herritarrek badaukie, horren boteria hartzie, eta gauza gehiago egiteko aukera mutia, eta beste herritar batzuri be, aukerak ematia beste gauza batzutan parte hartzeko. Orduan,
energia komunidadiek Europako zuzentarauetan definitu zianean, energia komunidadiek zertarako zian garbi izan zabien. Eta onura sozialak, onura ekonomikoak eta ingurumeneko onurak lortzeko dia, eta bertako herritarrentzat batez be, eta bertako instituzioekin, da bertako enpresekin eta danon parte hartzeakin eraldatzeko tresna bat bezala. Eta enpresa hundixen izkaki guztetan. Enpresa hundixen ereduan kontrako zerbait da, modu baten esan da. Eta horre hongo die, urte batzuk, enpresa hundixen leku hartzen jongo dienak, eta ikusiko noraino helduko dien energia komunidadek, baina energia komunidadek potentziala daukie, burujabetzara bidian, bertako beharrei, bertako baliabidekin erantzuteko, eta hor, bertako baliabideen jabetza eta bertako baliabideen gobernantza energia komunidade horrek daukien heinean, enpresa kapitalista handi horrek euren terrenu galdingo daue. Noiz gertatuko da hori, zenbat denbora beharko dugun hori lortzeko, ez dakit, baina desde luego energia komunidade kortarako tresna badia. Bueno, aipatu duzun horri tiraka, ez? Energia komunidadeak batez ere ereduen ezea guzti hortan, ez? Badago behar bat, edo zuka aipatu duzu, ez? Saretze baten behar bat, hor, ja badaude esperientzia batzuk, beste batzuk ereiten ari dianak, baina, aprobetxatuko dut hori pixkat Tolosaldera ekartzeko, pixkat ezagutzen duzulako hemengo realidadea ere. Tolosaldean nolait energia berriztagarrien komunitate bakarra dago, Orexakoa aipatu duzu, lehenengoa, orain beste bi sortzera doaz, Tolosan eta Altzon, ari dira behintzat prozesua martxan jartzen, eta gero beste 20 bat dauzkagu, nolait aldundiak sortutako, TEK-ek eta modelo hortakoak, ez? Eta bai pixka bat, egiten genuen hausnarketa, ez? Eta, ustez konpartitu ala zentzu hortan, ez? Bazan nolait, dependentzi hori edo, ez dependentzi ere erabili nahi, baina, gaur egun daukaten zerbitzu hori, pixkat dinamizatzen duna energia komunidade horiek, hori desagertzen denean, umezurtz geratzeko arrisku hori, edo, azkenean autokonsumo bat bezala gehatzea, eta azkenean elkarteak inongo mugimendurik ez eukitzea, ez? Pixkat ze garrantzi daukan eskualdeko energia komunidade horrek, edo pixkat zure iritzi bat egin. Bai, momentuz egitura, entidade juridikorik energia komunidade saretzen dituena, edo energia komunidade batzen dituena, ez dut ezagutzen, baina badauz energia komunidadeak elkarren artean biltzen dien maixak. Nik Ernamuin ezagutzen dut, Debagoienakua, eta Tolosaldian dauzen energia komunidade mordua kontuan izan da, nik uste dut aukera paregabi dela, elkar laguntzeko eta Tolosaldeako proiektuek, Tolosaldeako ikuspegixe eukiko dauen eragile bat izateko energia kontuetan, ezta? Energia komunidade saretze edo batuko dituen entidade juridiko horrek nik uste dut balio biharko leukela energia komunidadiei bizitza apur bat eman da bidean laguntzeko norbait ekiko dauiela ikusteko eta ez desanimatzeko eta bakarrik ez sentitzeko, ze herri txiki askotan dauz energia komunidade txiki horreitako asko eta segurazki nahiko bakarrik sentitzen dira edo eurak kudeatzen dituen horrekin hartu eman zailak ikiko dituela iruditzen jat, eta hartu eman horreik momentuz biharrezkoa ditue, bestelako aurrera erongo, eta batzuk autokontsumiko instalazio eki badauki, baina ziurno baten ondikan ez dagoela autokontsumitzen, eta hor energia komunidade batek autokontsumo partekatu bat ipini da, autokontsumo partekatu hori martxan ez da jartzen da energia komunidadeko partaide horrek egongo die oso erreta, ez da? Orduen, Tolosaldeako energia komunidadientzat erreferentzia izango dan sare edo entidade edo danadalako hori sortzen baldin bada, nik uste dut balixoko dauela apur bat Tolosaldea baiara moruen eta lurralde txiki moruen apur bat aurrera pausoak egiten juteko burujabetza hortan bide horri batein da pausoak egiten juteko. Nik esan nuke baietz. Eta herritarrak apur bat umezurtz izate hortatik norbait badaukiela, zeini galdetu, zeinei
bai, norbait ekiko dauiena nik uste dut balixoko dauela. Eta gero, pixkat bi hanka jartze dizkiogu, ez? Bat da hori herriko egitura horiek indartzea eta babes hori eta laguntza hori, baina bai ikusten dugu ere beste ekintza batzuk egiteko aukera, ez? Nolabait, energia komunidadeak bereziki, herritarrei begirako proiektuetan daudelako, baina, bueno, adibidez, Tolosaldean, lehen sektoreak daukan garrantzia, edo merkataritza, edo industriak inkluso daukan garrantzia, igual, askotan oso urrutik gehatzen zaie energia komunidade, edo potentzial hortan gehatzen dira, igual horrelako egitura batek ere lagundu dezak, ez da. Bai, azkenien energia komunidadiek, Europako Zuzentarauak esaten dago, diela herritarrentzat eta pertsona fisiko, juridiko, publiko eta pribauentzat. Hor, muga bakarra dau, enpresa handixek, energia komunidadeetan, energia berriztagarrien komunidadeetan parte hartzeko zailtasunak eduki beharko leuki, baina bestela, bertako pertsona, merkatari, instituzio publiko, enpresa txikita ertain, elkarte, danentzako, entitate juridiko bada, eta danen beharrei erantzuten saiatu behar dan egitasmo bada, ez? Orduan, gehienetan, herritarra dira apur bat, bultzaka dabiltzenak, baina leku batzutan badauz, enpresak interes haute dauzenak, hor, apur bat, asuntu mugitzen, ez? Igual, instaladoriek dielako, edo teilatu badaukilako, eta kontsumo gutxi, edo kontsumo asko, eta teilaturik ez. Bueno, badago hor, elkar laguntzeko eta energiari heltzeko eta kapitalismotik edo oligopoliotik eta enpresa handixen interesetatik urrun dauen zerbait baliatu leikena transizio ekosoziala, transizio energetikoa aurrera uteko. Eta bai, Tolosaldean dauzen energia komunidadietan, nik ezagutzen dituten denan behintzat, herritarrak dira partartzaileak, merkatari ematik nonbaiten egongo da, baina bai, merkatari zentzat, ostalari zentzat, enpresa txikita ertainentzat, udalentzat, mankomunidadiantzat, hor badau elkartientzat badau potentziala handixe gauzak egiten juteko. Apurka-apurka, baina pausoz pauso burujabetzara bidean gauzak asko egizke. Kasu honetan, energia komunidade honen bultzatzaile nagusia momentu honetan Tolomendi izan da, eta bizkat Tolomendik erabaki duna da, nolait 3 lehentasun erabaki ditu bere plan estrategikoan, nola izateko ez, elikadura burujabetza, energia eta zaintza ez. Eta nolait egiten zan hausnarketa zan, eskualdeko energia komunidade honek egiten dituen proiektuak, nolait 3 hildo horiek osatu beharko lituzkela, ez? Eta, Tolosaldean ikusten horrek eukiezakela potentzial garrantzitsua, ez? Aipatu dezuna, lehen sektoreak ere, dauzka teilatu dexente, elikadurarekin oso lotuta dago, eta aldi berean zaintzarekin, pobrezia energetikoarekin, eta eukiezake zera bat, ez? Igual herrietan, oraindik, beste fase baterako utzitako lan horietan, aurrerapen bat ere suposatu lezake. Bai, berak eginda, edo herri baten bidez, berdintzai. Bai, guk energia komunidadiek sustatzen ditugunean, bide laguntzen ditugunean, herritarrekin berbaiten dugunean, herri handi bat baldin bada, ez da, adibidez Hernani. Hernani badauki burujabetza ibilbide bat zabalik, eta hor, alor desberdin horreintzat, bakointzantzat igual kooperatiba bat eta sortzen da biz, ezta? Aldiz, herri txikinetan, ikusten duguna da, zetarako sortuko duzu kooperatiba bat baino gehiago, edo entitate juridiko bat baino gehiago, behar horrei erantzuteko, txapel juridiko batekin bakarrik, hobeto erantzun ahal izango zazun, hobeto erantzun efizientiagoa iruditzen jaku, holako elikadurai, zaintzai eta energiai elkarrekin erantzutia. Tolosaldean, energia izaleik eskusa, baina Tolosalde mailan elikadura eta zaintzak behar batzu dauzka, eta behar horrek, amankomuno, behar horrek ondo antolatu, eta izaera komunitaritxo daukon entitate batek horri erantzuna ematia, nik uste dut oso interesgarrixe dela, eta emaitza politiak emun lehikela, baina apurka hartute gauzek. Hasiko da energiakin, baina seguro agertuko diela elikaduran eta zaintzan beste behar batzuk, eta beste behar horrei entitate juridiko horrek erantzunak emuteko aukerak topauko ditu, eta nik uste dut, eta etxe bizitza, badauz beste alor asko, momentuz oso kapitalista, oso eremu pribatu diren dauzenak, baina
etorkizuna askoz be radixo motxaukue izango da, askoz be komuniteixo izan beharko da, eta sortzen ari garen energia komunidade edo energia komunidadien komunidade horreik, horlako izaera komuniteixuei, publiko komunitario, bai, hor pauso politiak emango izango dira. Nik uste eta askotan beharretik ere, konturatu gehala batzutan merkatuak eskaintzen dizkigun soluzioak ez direla guretzako eginak. Eta igual askotan zen, herri txikien arazo bat, izan ostatuekin edo izan edo beste dozein zerbitzurekin, uste energiak ere iriki dula lehiotxo hori, eta nik uste eta aipatu dezula, momentu honetan arazo berdinak dauzka, zu jarri zuen etxe bizitzan, Tolosak eta Oretxak nahiko antzeko arazoa daukat, beste dimensio batzukin, baina azkenen igual ikusten ari gea hori gero eta gehiago, osea, merkatua ez da kapaz gure behar horiei erantzuteko eta guk pentsatu beharko dugu ze soluzio eman horri, eta nik uste energiak bai irikitzen digula atetxo hori, energia komunidadean eredu horretan. Bai, energia komunidadiak, beste aurretik elkarrizketo zauen beste partaide batek herri kooperatiba asunto hori, ez? Herri kooperatiba eta energia komunidadia nahiko uztartzen dian bi gai diala iruditzen jat. Herri kooperatiba kondikan ez dauz legeztatuta eta dana dalakoa, baina bai, izaera komunitaixo, izaera publiko komunitaixo daukon entidade honeik herri edo baiarako beharrak zeintzu dian ikusi eta horrei erantzun komunitario bat, komunidadetik erantzun bat emateko ibilbidea apurka joango da. Eta batez be, gure bizitzako eremua errage fosilak desagertzen edo gutxiago erabiltzen azten garen inean, askoz be radixo motxaukuak izango dielako. Eta askoz be radixo motxauien gauzenian, elkarrekintzak pertsonekin gehitxu ingo dia, eta elkarrekiko ardurak, elkarrekiko babesak, elkarrekiko zaintzak, ekiko dabi hor, ekibiarko leukie, nire ustez behintzat, ibilbide oparo bat. Eta hor, herri kooperatibak, energia komunidadiek, izaera komunitarioko entidade juridiko horreik, asko ingo dabe. Aipatu duzu Oretxai buruz hitzein dugu, beti gustatzen zaigu tartetxo bat hartzea Oretxai buruz, azkenean hemen zaudeten gehienok behintzat harreman bat edo behintzat ezagutza bat badaukazutelako Oretxari buruz. Eta, lehenengo izango litzake pixkat ezagutzen dezuten horretatik, zuen iritzia eta zuen dimensioa ikustea. Bai, ni Oretxan 3-4 aldiz egonaz, eta ganbara honetan egon nintzen, lehenengo aldiz etorren nintzanean, bertako energia komunidadea sortzen laguntzera etorren nintzen, eta ikusi nagoen oso garbi euela, zer nahi izan, energia komunidade bat sortu, eta gauzak egiten hasi. Gauza asko india eusen, eta behin entidade juridiko hori eukita, entidade juridiko horrek jarraitu dau eta jarraituko dau gauzak egiten ez da. Asko gustatzen jat, Oretxan esaten duzuenean, hemen azten dala bidia ez hemen bukatu. Kanpotik gatozen entzat, han behien jartzen dauen, bidia hor bukatu iten da. Eta, 4,4 kilometro barro bidia akaba iten da. Zuentzat hemen hasi iten da, ez da. Eta, bai, lehen guk ezagutzen duen gure bueltan sortu da lehenengo energia komunidadi izen da, beti dau, Oretxa referente moruen, gauzatxu egiten, eta ideiak, hemen egosten die ideia asko, eta apurka gauzatu. Herri oso txikine da, baina nik ez dut Oretxa sakon ezagutzen, baina iruditzen jat, dala herri kohesionatu bat, eta herri mailan hartzen iten dien gauzak herrixan babesa daukiela. Orduan, enbedisa puntutxuekin bebai, beste herri askok ez daukielako berrikuntzarako eta gauza berrixek iteko eta buru jabetzarako indarrik edo, motivazioik edo. Orduan, bai gustora etortzen da Oretxara,
gutxitan etorrenaz, baina etortzen zenien gustora. Eta Goienerrekin lotura oso estu daukola badakit, ezerrin behar danien lehengo galdera zu Goiener, eta hau zela ningo litzake izaten dalako, ez? Eta niri etorten jaten nien norbait, eta hori zan zertan David, eta gauza mordo bat iten. Saiatzea. Bai, nik uste koinziditula koinziditu genula ez Goienerrek eta horrexak oso modu naturalean nola izateko, Goienerrek ere sorkuntzarako bide hori egin behar zula, eta gu eskala txikia ginen hortan, nik uste laboratorio ona izan dela zentzu hortan, eta jarraitzen dula izaten gauza askotako. Baina, uste, eta askotan guri ere kostatzen zaigu hori helaraztea gure herritarrei, ez? Ze azkenen gero dena, lehen esan duguna, ez? Energia komunitatean askotan aurrezpenera trauzitzen da nenean, ez? Gu beti saiatu izan geha Goiener balorean jartzen, ez? Eta, Goiener da gure bide lagun, eta Goiener gabe gu ez ginen hemen egongo, ez? Eta hori ere balorean jartzen, ez? Eta uste, askotan guk esandakoak herrian ez dula balioa, enbeste, ez? Eta igual kanpotik norbaitek nolabait ikustaraztea hori, importantea da. Bai, Goiener bidelagun izatiak, Goienerrek hemen ikasketak iten ditu, eta Goienerrek bere esperientziak ekarri bai, baina hemendik ikasten dienak beste leku batzutara eruen bai, ezta? Orduen, elkarrekin iten dugu bidea, bata bestian bidelagun garela esango neuke, eta plaka fotovoltaiku ezarago, baterixak, berosaria, mugikortasunan hori xantzat bere biziko importanti da, onaino aia unbidalako, o hemendik nunbaitxera joan inbierralako, ezta? Orduen, bai, hemen gaztande gisa eta daukotzuen, ostatua eta daukotzuen movimentu ekonomikoa energia komunidadiekin oso erlazioan haute da momentu enten, beharrekin, berrak oso kontan hartzen dialako, energia komunidadiak oso kontan hartzen ditu, ez bakarrik herritarra baizik eta bertako ekonomia da bai, ezta? Eta hori ez da leku askotan egiten. Eta ikusmira hori, nik uste dut bere biziko importanti dela. Eta hor, Goienerrek laguntzia gauza horrek gauzatzen, ni biziki arrotzen nago, ez? Orduan, bai. Bueno, lehen aipatu duzu, igual ja Gipuzkoako egoerara etorriko naiz, bizkat bai zehatzen dudako, ez? Egoeraren zea bat. Bueno, egia energia komunidadek momentu honetan bereziki Next Generation funtsetatik diru asko etorri dela energia komunidadentzat, baina badaudela ere epe batean, horren bukaera ere ikusten dan, edo ikusten ari gean, eta horrek ere sortzen ditu zalantzak aurrera begira zer, diru laguntza horiek egongo diran ez diran egongo, kasu honetan Gipuzkoan, bintzat aipatu da Aldundiak mantenduko ditula, suposatzen dut urte pare bat hontan mantenduko dula. Pixkat egoera bai esan dezakegu, ez, nolait aldatu egingo dela pixkat, edo egokitze bat, ez, nolait esan da gertatu beharko dela, eta pixkat nola ikusten duzun gaur egungo egoera hori, igual aldaketa hori gertatzen nahi delako nolabait, ez? Bai, hor, diru laguntzak oso lagungarri zen die energia komunidade askontzat. Baina badauz energia komunidade batzuk, diru laguntza barik irudikatu ditunak euren etorkizunak. Eta euren proiektuak ordaintzerako orduan, herritarria eskatu dut ziena, ez da izan zero, leku askotan bezala diru laguntzak babestu dagoelako dana. Eta ja hasi dira, hasieratik naiz eta diru laguntza lortzeko aukera asko izan da, diru laguntza lortu dauen herritarrei, parte hartuko dauen herritarrei, ekarpen bat eskatu dut ziena, eta ekarpen horren nundinorakua definitzen, hausnartu eta eztabaidatu daue asko. Orduan, diru laguntzak desagertzen dianean, herritarrei ez erreskatu ez dutzienek euren proiektuak itxeko zailtasunok edukiko daue, herritarrak konbentzitzen, proiektu gehiago egin behar dugu, baina ordaindu egin behar da. Ostra, hori hasieran ordaindu ez dauienek, gero ordaindu behar izatiak hor zailtasun batzuk sortuko ditu. Diru laguntza dauzen enean, erresago izan leike, gauzak aurrera ataratia, baina hasieratik herritarrak energia komunitateek egiten dituen proiektu horretan parte hartzeko eta aurrera erateko ekarpen bat eskatu dauienek, horrek resilientziagoa die diru laguntza faltei. Eta nik uste dut,
apurka diru-laguntzak persekula-sekula egongo ez direnez, eta energia proiektu asko berez bideragarria die diru-laguntza barik. Eta jendiei erakustie, diru-laguntza barik be, honek merezi dau. Diru-laguntzak ez dauenean, erresago izateko, gauzak aurrera eluti ez da. Orduen, nik uste diru-laguntza mantendu beharko litzakezela, bideragarritasun zaila edo inbertsio oso handia behar dauen egitasmoetarako, berosare bat entzat adibidez. Berosare bat martxan jartie izugarri garestixe da, eta horren amortizazio epia normalien izugarri luzi da. Hor bai ipini behar da, diru-laguntza asko, edo birgaitzietan. Birgaitzi aurreikia, pereza ematen dau, baina ez garri pereza, dirutza bat jarri behar da. Eta dirutza hori, akaso, diru-laguntza batek babestuko dau, etorkizunean, baina aldez aurretik dirutza bat jarri behar da. Eta igual, bankora joan behar da diru bila. Orduan, hor, mekanismo batzu sortu behar dira, diru-laguntza barik aurrera erungo ez dien proiektuak sustatzeko. Baina diru-laguntza barik berez, bideragarrisek eta aurrera eruteko erresa dien gauzetan, adibidez, instalazio fotovoltaikotan, diru jartia, nik zaiz zenbateraino dan, onuragarrisa etorkizun batera diru-laguntzik ez dauenien gauza horrekin gero zerein. Zeran, instalazio fotovoltaiko bat aurrera, lehen diru-laguntzakin doain urten jatenean, eta oin 0,5 euro batio edo euro batio bat ordaindu behar danean. 500 euro ordaindu behar ditu danean, lehen doain jundanean. Orduan, nik esango nuke, obalitzakela diru-laguntzak bideratzia zailtasun gehiago dauzkien proiektuetara. Nik uste dut hor dauela kontue. Eta, ojala, hori gertatuko balitz. Errexen alitzake, gaur egun daukoguena jarraipena emutia, eta instalazio fotovoltaikuei eta olako gauzei foru alduntin babesa emutia. Igual, batei xibi bai, baina hortik urrutira joan bierra dau, esaten duguena, autokontsumo bidez, argindarran, 130, enpresetan igual baten batek 150 lortu lehike, baina argindarra da bakarrik. Eta argindarratik haratago energia asko kontsumitzen dugu. Orduan, berokuntzan, garraioan, gauza gehiago beharko litzakez, birgaitzietan itzeleko lana dauko horretik, eta diru-laguntzak, nik uste dut, horra joan beharko litzakela gehiago bai. Hor ikusten dugu ez, bi hanka bezala, nolabait bat inbertsioarena, aipatu ez dura, diru-laguntzak eta bar, baina gero ere, badago pedagogia puntu bat ez, esan behar dana ere, argindar hori sortzeak ere kostu batzuk dauzkala, ez? Eta kostu horiek denboran mantendu nahi badira instalazioiek, horrek ere kostua daukala, ez? Inbertsioa zaratago, inbertsio horrek zea badaukalako, eta biziraupen badaukalako, igual plaken asuntoan luzeagoa da, eta igual urrutigo ikusten dugu, baina abiez ja baterietan edo biltegiratzean sartzen baldin bagea, nolabait epe horiek asko murrizten dira, eta nik uste eztabaida hori ere, hain dagoela pilpilean eta heldu bertzaiola ere, eta nolabait pentsatu, bertakoa izateak normalean bai, eta hobeto ateatzen dela, ekonomikoki ere, baina azkenan kostu badaukala, ez? Askotan hori ahaztu egiten dugu, ez? Eta nik uste eredu amalgama guzti honetan, hor ere ikusten nahi gala eredu ezberdinak zentzu hortan. Bai, eta zorionez, Foru Aldundiko diru-laguntzetan, energia komunidadien bizitza, energia komunidadien kudeak eta energia komunidadien gastuak babesteko diru-laguntza politek dabiz azkenen urtietan, eta horrek baliatzea importantia da energia komunidadien dauzkien gastuei aurre egiteko jendiei gutxiago eskatu alizetia baliatzen da, probesten dagoelako, posible egiten dagoelako. Bai, energia komunidadiek diru-laguntzak, onuragarrixe die, baina energia komunidadiek egiten dituen proiektuek bideragarrixek izan behar die bere kabuz eta energia komunidadie bera bideragarrixek egiten lagundu behar dabe. Eta esan duguena, energia komunidadientzat zailak dien proiektuei aurre egiteko horretan bai diru-laguntzak ipini beharko liak ezela uste dut. Eta bideragarrixek egiteko behar dauen kudeaketarako, langile bat kontratatzeko, hor bai nik uste dut bultzadatxo bat beharko dabiela gauza gehiago egiten juteko.
Pixka bat zailtasunei begira, ez? Badago zailtasun bat, askotan zaila dela irudikatzea egiten ari den lan hori, ez? Askotan denbora asko gastatu dugu fakturak ulertzen edo esplikatzen edo ulertarazi nahian jendeari, baina fakturak datu batzuk bakarrik ematen ditu, eta banatzailetik banatzailara ere alde handia dago. Nola irudikatzen zu, nola ikusten zu benetan informazio hori nola eman, ez? Lehen esaten genuna ez dalako bakarrik argindarra, ez dalako bakarrik dirua, hori baino gehiago dalako, eta nola irudikatu daiteken hori benetan jendeak ikusgarri egiteko, ez? Gaur egungo tresnak, bazen esatea ez dute balio hortarako. Eta hori bada muga bat, esateko jozea, ondo aialgea, gaizkio, inkluso ekonomikoki buelta hori espero ez dutenen artean ere inkluso esango nuke. Konbentzituen aldean ere askotan zalantza horiek sortzen dialako. Ja. Bai, energia gaur egun ondio jende gehixenantzat da, ordaintzen dauen eta ulertzen ez dauen zerbitzu bat, baina ziurtatzen dauen, ordaintzen baldin bozu, eukiko dozula ziurtatzen dauen zerbait, eta hortik aurrerako jakintza askoz gehiago ez da, ezta. Baina energia barik ezin gara bizi. Orduan, alor hori, energia komunitateek ulerterraz egingo daue egiten dabiz, baina batez be, nik uste dut, konfiantza bat eraikitzia dela klabia. Zeure gertuko, zeure lagun, zeuregan pentsatzen dauen norbaitek zeuretzat energia sortzen baldin badabil, eta interes kapitalistarik, diru irabaziko interesik ez daukola ikusten baldin bozu, nik uste dut, ulertzen apurka-apurka joango zara, baina batez be konfiantzatik eraikiko dela eredu berri bat, eta energia komunitateek emongo dauena, da batez be, izango nuke konfiantza. Beste adibide batekin igual ipinilik, ezta? Zu bazoiez bertako dendara, konfiantzako pertsona batei erosten dutazu, eta arek saltzen dutzunen konfiantza dukutzu. Eta igual, ez dakotzu ulertu biherrik realmente zelan indan produktu hori, baina badakitzu berak badakixela, eta berak erosi dauen lekutik ekarri dauela, eta badakixela produktu horrek zei bilbide indabien, eta zentzun, banik pertsona erosten dutzat konfiantza dagotelako beragan, eta dana jakin biherrik ez daukot, baina badakitz erosten nabilena ondo erositxe dauela, ezta? Orduan, energia komunitatean nik uste dut ibilbide hori itxeko gaitasune badaukiela, eta konfiantzatik eta energia komunitateek daukien zailtasun handizetako bat izaten da, zaurgarritzasun egoeran dauzenen gana hurbiltzia eta eurek erakartzi, ezta? Horrek, zaurgarritzasun egoeran edo zaurgarritzasun edo eskruzio arriskuen eta dauzen pertsona horrek, egunien bizidi eta faktura heltzen danien, faktura ordaintzeko dauz preokupaute eta ordaintzen dagoenien, ja beste gauza batera doiz, ezta? Orduan, pertsona horreik energia komunitateetara hurbiltzeko lanketak inbiarra dau, eta hortarako diru laguntzek eta udal eta instituzioen parte hartziek bere biziko inportantzia dauko, herritarrek bakarrik eurengana hurbiltzeko zailtasun edukiko dabilako. Orduan, bai, loko... Pobrezia energetikoaz asko hitz egiten da, eta lotu dago lehen esaten duenekin, inbertsioekin, kapazitateekin, horren laguntzarekin, baina baita ere da, lehen aipatzen zenun konfiantza horretan, ez? Alegia, nola erakusten dugu gure energia komunitateak laguntzen diola bertako komertziari, laguntzen diola pobrezia energetikoan dagoen jendeari, bere zailtasun guztiekin, bere muga guztiekin, baina hori egiten dula, ez? Askotan ez degula asmatzen, edo bakoitzaren oso personalizatura juten geha, eta igual argazki orokor hori falta zaiela, ez? Azkenan horrek ere bereziki kontsumitzaile handiei, kasu honetan, ez? Orexako kasuan adibidez, ostatua eta oian txiki izan da onuradun nagusiak, horrek herrian badaukalako bere traslazio zuzen bat, ez? Eta askotan irudikatzen dugu bakoitza berea eta nik aurreztu eta inbeste edo ez dut ikusten edo anadalakoa, baina ez geha kontuatzen hori, ez? Pobrezia energetikoan daudenei laguntzen ari gehala, bertako komertziai, bertako enpresei laguntzen ari gehala, eta bizkat, badagola horre, ez dut esango muga bat, baina ez dugula asmatzen oso ondo hori nola egin, ez? Eta igual badala hori erronka
erronka bat, ez izateko, ez gara kide bakarrik, utopia horretan pentsatzen bakarrik, baizik eta egunerokoan ere badauka honek bere ondorioa. Bai, Ez ekonomikoa bakarrik izan edo. Bai, nik energia pobrezian edo zaurgarritxasun puntu hortan dauzen familien gala hurbiltzeko beti izaten dugu, behar duela udaletako gizarte zerbitzuen konplizidadia. Eta hor, zailtasunak agertzen dira udalekoetako gizarte zerbitzuetakoek dauzelako baliabide oso gutxikin behar izugarri handixi erantzun nahi. Eta hau lan bat gehiago da. Eta horrek sortzen dau zailtasun handi bat zaurgarritxasun egoeran dauzenei informazio bat helarazi eta konfiantza bat helarazteko kanala gizarte zerbitzua dialako. Baina, nik ezinbesteko ikusten dut, kanal hori esploratzen da kanal hori lantzen jarraitzia. Ze norberak zaurgarrixe dala ez dau erakutziko. Ez dau erakutzi nahi. Hori ez da erosua. Zaurgarrixe zarela erakustie. Orduen, bitartekari bat behar da, neutrua eta datuak aurreko dituena eta pertsonak zainduko dituena zaurgarritasun egoeran dauzenak energia komunitatera hurbildu eta zaurgarritasun egoeran dauzenek energia komunitariek baliagarrixek izan deixen bide bat zabaltzeko. Orduen, bai, hor badau bide luze bat, ni badakit okerrez baldin banau, horrexan autokontsumo partekatu jarri zanean, gizarte zerbitzuek identifikau zituen familixei, banaketako efizientea handixo damun jakiela, eta hori ez da leku askotan egin, hori oso garbi hasieratik eduki izan, eta herritarrek oso ondo ulertu zaubien, eta hori bada, bide bat, gizarte zerbitzuetakoek identifikau dituen familixei, energia komunitarien baliabide gehiago mutiek, bide polit bat zabaltzen dago, ezta? Baina, gero energia komunitarien parte hartze, energia komunitarien gobernantzan, energia komunitarien erabaki unietan pertsona horrek txertatziek, badauko bere zailtasunak, baina, izaera komunitarizioa dauko nahi nien, komunitarizioa dan zerbaitek, komunitatea dana euki behar dago kontuan, ez? Orduan, hor, apurka-apurka joango die gauzatxo egiten. Bai, aurrekoan euki genuen Gipuzkoak aldundiak deituriko foro bat, energia berriztagarrien komunitatentzako, eta hori aipatzen zen, ez? Nolait, garrantzitsua litzatekeela, gizarte zerbitzuetan paketeare horren barruan, gizarte larrialdetako laguntzak edo danadalako laguntzak dauden bezala, horrek ere horregun barko lukela, ez dula balio, jarri harreman eta energia komunitatearekin, da ingo dugu, ez azkenean, badakigu hori kosta egiten dela, eta hor, pribatutasuna, eta nik askotan aipatu ez, horrexan gaur da eguna, ofizialki inorrek ez dakina zein diren zaurgarri horiek, ez? Beraiek badakite, baina inoiz ez dira esan hau dia, ze de hecho gaur hau da, eta bihar beste bat izan daiteke, ez? Claro. Eta uste pribatutasun hori, eta horrexa batean denak imaginatu dezakegu, ez? Baina ez esateak eta ez zehatzeak ere nik uste badaukala, ez? Hor gero erronka dago horiek nola implikatu, baina nik uste gizarte zerbitzuetatik, eta bizkat aldundiari egin zitzaion ekarpenetako hori izan, horrek automatiko izan marko lukelo. Gizarte zerbitzuak eman marko luke kasi zerrenda, esateko, mira, 3-4 hauek daude egoera honetan, naiz da jakin horren aurrezpena nahi baino gutxiago izango, oso horrek energetikoki dauzkan erronka guztiekin, ez? Aipatu dugun autokonsumoen arazoekin eta, baina bai, nolabait bide ofizial eta konfiantzazko hori, ez izatea bakarrik energia komunitatearena, baizik eta udalaren babesarena eta gizarte zerbitzuen babesarena. Bai, eta zaurgarritxasun egoeretan dauzenak, herritarrak orokorrian baina, zaurgarrixak bereziki daukiena da faktura askotan aurrezpen izugarrixak errez lortzekuak eta horre energia komunidaiek eta gizarte zerbitzuei formazio eman da, gizarte zerbitzuen bitartez pertsona, familia horrei fakturetan hobekuntzak lortu lizke autokontsumoen parte hartu aurretik be. Eta hor konfiantza bat ere egiten duzu. Zugre faktura ulertzeko, ordura arte egon baldin bada inor, edo egon dienak zeu engainatzen saiatu baldin badia, deskontuak eskainiaz da zerbitzu gehigarrixak salduaz behar ez dituzunak, familia horrek ez dago konfiantza bere merkaturatzaile horrekin, baina merkaturatzaile hori bakarri daukonez eta uste dauenez hori dela daukon onena, zaten aurrera, baina badauz, moduek horrak gauza asko hobetzeko fakturak
eta merkaturatzaile dagokizunak egiten, arautura pasatzen, monosoziala lortzen, gazanian arautura pasatzen, ibilbide asko dau, familia horreintzat lagungarri izango dana, eta familia horrek gertuko pertsona horrengan, gutxienez gizarte zerbitzuetan, konfiantza bat eraikizta, eta energia komunitateak hor eragile bat baldin badia, egongo sortuko di loturak, sortu beharko litzakez loturak. Bueno, oraino prestatutakoa. Ezakit hasieran galdetu izut ze espektatiba zenuzkan. Bueno, ezakit bukaeran zeo balorazio ingo zenuken espektatiba egin inguruan. Bueno, bote prontuan galderak erantzuteko gai izan naz, igual apur bat gora bera eta alde batetik bestera eta igual esalixak oso estruktura bakin barik, baina bueno, lasai egonaz, eta bai, gustora, hemen goxo, eta bai, ondo. Bueno, azken eskaera bat, hau lehengo denboralditik ere badator, minututxo batean, pixka bat laburbiltzea, elkarrizketa honek zer eman duen, eta nolabait, beste bati esplikatu beharko zenioke elkarrizketa honetan zer topatuko duen, pixka zure hitzekin topatzea, hoi bai eskatuko dizut kamerari begira egitea, orduan, lasai, okurritzen zaizun eta teatzen zaizun bezala, ani. Bueno, podcast hau entzuteko interesa pizteko, esango neuke, energia burujabetzari buruz indoguela berba, eta desaskundia, eta kontsumo murrizketa, eta berriztagarrixei buruz, energia berriztagarrixei buruz indoguela berba txukun, eta hor argumentu nahiko politiak eduki duela, energia komunitateei buruz luze ibili gara, Tolosaldeari buruz bebai, eta, animatzen zaituztet podcast hau entzuten astera, eta entzuten hasten zaren eginen, seguro bukaeraraino ikusteko gogua piztuko jatzuela, gai batetik bestera saltatzen ibili garelako, intereseko gaixa dielako, gaur egun pil-pilian dauzen gaixa dielako, eta animo. Eskerrik asko, Ier, gurean izateagatik, bigarren denboraldi honi, sarrera ezin hobea egiteagatik, eta zuei beti bezala, urrengoan gehiago eta hobeto. Eskerrik asko horregoteagatik.